zindu, ta ikusi kanturik baduen, hor non baita ezkutuan. Behatzak bihurritu. Beste urtetan bezala, 4 egunetan, atzo hasi izan, gaur ostirala, gaur ordubik arte, eta bihar baitare 6-etatik ordubita, eta gero iganden baitare eukiko dugu 6-etatik 12. Aurten, 20 garagardo daude, 5 arrunt eta 15 berezi, eta arrakastatxoenak betiko Joe Garden eta Lefe gehien azaltzen nahi dian, baita aurten Tenent Extra. Jateko, tipikoa gana garagardo azokatan, ez da, kodilloa, saltxitxak, hamburguesak, eta gero, hoi akonpainatzeko patata fregituk eta piper fregitu baita ere, Ibarrako piperrak. Atzo, beteta eukio genuen afaltzeko, eta gaur ja, beteta gaukau 7-tako, así que espero deguna, urtero ez dela, jende asko gertuatzea izango da. Aurten adibidez, lehenengo eguna da eta probatzen hasi gea, abertzen moz, igandean igual berriz etortzean, bihar ezin dut, baina oso guztua. Eta ez dakit, lehenengo urten adibidez egun bakarra etorri nintzen. Guztua. Igandean tokatzen zaigu afaria ja. Gar, bisita bakarriak. Lehenengo tragoa botatzen duna eta ez dakigu ondoken zer da, baina normalen garagardo honak ekartzen duzen.